Jessica, Nore eta Ane gara eta arnasa aparatua aurkeztuko dizuegu. Arnasketa arnas aparatuan gertatzen da. Helburua, arnasketa aireko oxigenoa lortzeko aukera ematen digun prozesua da. Hauek dira erretzen ez duen pertsona batean dira, eta beste hauek dira erretzen duen batenak. Atala, arnas aparatuak atala hauek ditu, arnasbideak eta birika. Arnasbideak hauek dira, suzurogliak, faringea, trakea, bronkial eta bronkioloa. Zelula arnasketa. Zelula oxigenoa mantendu garekin kombinatzean datza. Prozesu hori esker lortzen dugu energia. Argazkiaren bidez, ikusiak duzuen nutrizioa eta arnasketaren arteko erlazioa, energia ematen digulako. Arnasketa egiturazaren bidez, airea biriketara sartu eta geratzen da. Arnasbera eta arnasberari esker. Arnasbera gasotorazikoa zabaltzen denean, birikak ere zabaltzen dira eta horrela airea sartzen da biriketan. Arnasbera gasotorazikoa uzkurtu egiten denean, birikak ere uzkurtu egiten dira eta horrela airea ateratzen da. Arnasketa egitura atal hauek ditu. Diafragma, sailetzaldeko bidaka eta sabelaldeko bidaka. Bost litro aire sartzen dira biriketan. Espero